azken garaietan tirabira ugari, zezenketak bai, zezenketak ez, Katalunian debekatu egin dituzte, badira alere horrenbesteko liskarrik sortzen ez dituzten zezenak, zehazki Bilboko jaietako klasiko den Suzko zezena. Zertan zaudezu hemen? Nik ikusteko telefono ikusteko. Ikusteko bakarrik, zuk horrik ez duzu egingo? Bai. Eta nondik nora doa Suzko zezena? Uste dut, hortik. Bale, eta pasatzen da momentu batean, esan diate oso laburra dela. San Ferminetako entzierroak baina laburragoa inkluso. Joeten dira eta azten da erditik harrapatzea umeak, baina ez dute harrapatzen. Konta iguzu, Suzko zezena dator orain, ez? Eta, korrik egingo duzu bere aurretik? Bai. Lehenengo eguna da ona zatoztena? Ez. Egunero zatozte? Bai. Eta ez dizu beldurrik ematen, zaratozko egiten du? Ez? Zarata ez du egiten. Ez du zaratik egiten? Asko ez. Ez que nik ez dakit zehazki zer den Suzko zezena. Esplikatuko didazu zer den? Bada, pertsona bat eta gero dauka. Zezen bat gainean zurezkoa eta ipintzen ditu txispaz aterata eta petardoak botatzen ditu lurrera eta esplotatzen dira eta hori egiten du. Eta umeen atzetik egiten du korrika, ez? Eta zuri, zuz beteta dagoen zezen batek beldurrik ez dizu ematen? Ez. Ni beldurrak akabatzen dago, inork ez dauka beldurrik, nik salbu. Batzuetan sartzen gara kamionetatik, barrutik edo, baina gehienetan ez. Eta txispak botatzen ditu, baina txispa horiek ez dut erretzen? Ez. Pizka bat. Pizka bat, bai? Zuri eman zizun txisparik ala? Bai. Bai? Nia, sapiarekin estaltzen dut. Sapiarekin, ez? Eta zuk ja, ikusten dudanaren arabera zuk ja trukoak dituzu. Zuk Suzko zezenaren atzetik asko korrika egindakoa zara, ez? Bai. Bai, urtero etortzen zara bana Bilboko jaietan? Bai. Bai, ez? Hemen Bilbotarra zara, klaro, beraz etortzen zara, ez? Eta zuk ja dituzu trukoak, ez? Sapiarekin estali, badago metodorik Suzko zezenaren aurrean korrika egiteko? Bai. Bai? Ez. Ez? Zuk korrika egiten duzu, ateratzen zaizun bezala. Bai, atxetik. Atzetik? Klaro, horrela nik ere korrika egiten du zezenen aurrean. Zuk ikusi dituzu benetako zezenak, zurik ez daukatenak. Zua ez dakanian, dakatekusi. Eta zezena hau zer da? Benetazko zezena edo truko bat dago hemen barruan sartuta? Trukua. Bai, zer dago zezen horren barruan? Mutil bat. Mutil bat? Seguro? Nola zaudete horren ziur? Agian da zezen bat benetazkoa? Ez. Eta nola dakizue hori? Adarrak daukazuekin eta benetakoak ez dute ikutzen. Ziur zaudete persona bat dela, ez da benetazko zezen bat izango txispak dituen agatzean? Eta nola zaudete horren ziur? Ikusten da. Ikusten da. Karabankak ikusten zaizkio, ez? Bai. Bale, oso ondo, gero ikusiko dugu aber nola egiten duzuen korrika bere atzetik, eta nahi baduzue, korrika egin ondoren berriro egongo gara zuekin, bale? Aizue, eta beste gauzatxoa, zezena bada, adarrak ere izango ditu, ez? Bai. Eta adarrek norbait harrapatzen badute, zer gerta daitekeen hemen, Lopo batar? Bai, ez? Klaro hil dezakeela. Aizue, zuek ezaitzatela harrapatu, eta kontu zibili, bale? Eta adarrak baditu orduan bertako zezenak, ez? Zezena bada adarrak ere izango ditu. Baina dakatoia eselakua orduan. Orduan, norbait harrapatzekotan horren besteko minik ere ez du egiten, Eta pixatzen dugu asko gainera. Pisatzen du asko zezenak. Orduan arriskutsu ere izango da, ez? Ez dizue beldurrik ematen, ziur zaudete? Men ikusten zaituztet, Suzko zezena hastear dago, eta zuek ja beroketak egiten ari zarete, ja zaudete entrenatzen, ja Suzko zezenaren aurrean korrik egiteko, ez? Bai. Eta Suzko zezena hau zer da? Nik ez dut oso ondo ezagutzen. Orduan, kontatuko didazu zer den? Nik ezakit. Ez dakizu? Zuk ere ez duzu ezagutzen? Beldurra ematen dizu? Da zezen bat. Konta didazu zuk zer den? Da zezen bat, tximistak daukala goian eta jendea korrika egiten du beran erengan. Oso ondo esplikatu da, haizu. Eta zezenak ditu alde batetik adarrak, eta beste batetik botatzen ditu txispak.
Txispoiek erretzen dute, ez bai, uste dut badatorrela ja. Jende azten da mugitzen diren guruan. Bueno, haizue, gero itzen dugu, eberden da ondo ateratzen eta hemen zauriturik ez dagoen. Venga ba. Nik ere, Susko Sesen ez daki zer den, baina badezpadere beroketatxo batzuk egingo ditut. Futbolaria ikusten diren nola egiten diren beroketak. Bueno, nik uste prest nagoela ja Susko Sesenari aurre egiteko. Seme alabak hortik dituzu, zuepen geratu zara, esaten den bezala, Sesenak barreratik ikusten, ez? Bai, alaba daukot, hortik. Ez dakin handik, baina bai, hortik daukot. Dale, alaba hemen Sesenen aurretik, atzetik korrika, bera gustora. Horreketan dago, bera bai. Ni hemen, lasai, dana ikusten. Eta nork dio beldur gehiago Seseneri, zuk edo alabak? Neuk. Susko Sesena piztu bezain azter, ume guztiak korrikasi dira, hemen iskanbila da errege, Sanfermietako entzierro baten tankera guztia dauka honek. Bai estatu dugu azkenik, Susko Sesenaren atzean, persona bat badagoela. Bai, hay gente de... Jendea badago, azkenean, txiki-txikitatik? Ahora son ya tremendos, y todos los años nos vemos, casi son los mismos, ¿no? Zenbat pisa dezake? 20 kilos, no. ¿Amagosto goi soilik? No pesa mucho, ¿eh? Es muy... Es la costumbre, pones el pie y lo levantas con la mano, ¿sabes? Ya va, a ver, lortzen dudan. Te pones el pie y levantas. Hombre, ikusten duzuen bezala, igotzen da. Bueno, udan gimnasioaren naiz joan eta pura flojo xamara harrapatu nago honek, baina bueno, orokorrean bai igo dezake dala, Horren beste txispekin, horren beste adarrekin. Bai. Bai, zuri ematen duzu beldurra? Bai, eta segiten duzu, alere korrika egiten duzu edo urrutitik begiratzen diozu? Niri aitarekin gigantona. Zure aitarekin, zure aitaren besoetan babesten zaitu eta horren dezer pasatuko, Eta zuek, bai egiten duzue korrika beratzetik? Bai. Bueno, no. Bai, apurtxoat beldurra bai ematen dizu? Bai. Bai. Claro, eske nik ulertzen dizu, nire oso beldurgarri iruditzen zait, zuri ez, Zuze hemen gaudenotatik baliente bakarra. Bai. Zu ere Susko Sesenaren aurrean ikusi zaitugu, Bai. Bai, eta ondo pasatu duzu? Bai. Eta zuri ere ez dizu bildurrik ematen? Ez. Ze ausartak zareten gaur egongo umeak. Aizu, eta zergatik gustatzen zaizu horren beste Susko Sesena? Ezakit, Zua daukalako? Bai. Bai, eta txispak botatzen dituelako? Bai. Eta txispak ez dute erretzen osake. Bai, eta zu asko hurbiltzen zara Sesenera? Bueno, ez asko. Ez asko, esaten diazu beldurrik ez dizule ematen, baina badazpadere horren beste zara hurbiltzen. Bai. Eta egunero etortzen zara zu bertara? Eta udaleneko eguna esatozena? Bai, bigarren eguna. Bigarren eguna, ez? Oso ondo, haizu, oso ondo pasa ezazula eta berriro ere Susko Sesenera basatoz, gaur bezain ondo pasatzen ezazula, bale? Bueno, Susko Sesena ikusten duzuen bezala bukatu da, eta erreleoa nor hartuko dio, Mari Jaiak berak. Hau izan daen, Susko Sesenaren egun ontatik, bihar, asteazkena, ez da Susko Sesenik egongo, planto eguna dagoelako, ostegunean bertan izango dugu berriz ere.